eskerrik asko, gonbidatzeagatik, eskerrik asko, etortzeagatik. Nik pixka bat itzengo dut, badakit, Zumaian urte batzuk bai, hitzaldiak antolatzen, eta hemendik jende asko pasa dela, eta orduan etzeatela berriak horrelako kontuetan, eta bentsat batzutan guk hitzaldiak ematen, edo kazetariok, edo erabiltzen dugu hizkuntza, ez da xamurrena izaten, baina gauza batzuk pentsatzen dute gutxienez ezagunak egingo zaizkizuela, eta behar da guztia azalduko dut. Nik hitzengo dizuet pixka bat hizkuntza eta kulturaren arteko harremanaz, eta kulturaren garrantziaz, hizkuntzaren gero hizkuntza etorkizunera edo gure hurrengoei nolabait baliogarri izango zaien hizkuntza gisa eta bizitzeko lagunduko dien oinarrizko hizkuntza gisa erabil dezaten ze garrantzi izan dezaken kultura, ezta? Ekarri ditut hemen diapositiba batzuk. Kontzeptu batzuk edo horregatzen dien hitz batzuk behar bada pixka eta arrotzak egingo zaizkizue ez beldurtu, hori zelofana besteik ez da, gero oso erresaria ulertzen, baina horrela dakat prestatua eta horrela emango dizuet. Hemen aipatuko ditudan hamar gauza, seguraski entzunak dituzue, nik kalkulatzen dut, pentsatzen dut batzuk bai bentsat, orduan batzuetan naiz gehiegi zentratuko, eta egingo dut aurrera, nahi dudalako formulatu baita ere, euskara aurrera egingo badu, edo gure ondorengoek jaso eta erabiliko badute eta transmitituko badute, behar badaudelako baldintza sozial, politiko edo ideologiko zentzu zabalean nahi naiz, batzuk kontutan hartu beharko genituzkeenak. Nik uste dut hizkuntzaren berreskurapenean, momentu honetan, arrazoi guztiak, motivazio guztiak, bide guztiak, eta ideologia guztiak, eta dena behar dugula. Ez bakarrik gauza jasoak, irakaskuntzak, unibertsiak eman ditzazkenak, bizik eta guztia. Ona, txarra, friboloa, jasoa, garrantzitsua, garrantzirik ez duna, hori batetik eta bestetik beharko deula antolatu eta gauzak egin lekuan leku, adinean adi, umentzat gauza batzuk, gaztentzat beste batzuk, Barakaldon gauza batzuk, Zumaian beste batzuk, Gazteitian beste batzuk, eta ibili beharko garela beti aldiro asmatzen eta gauzak egiten. Hasiko naiz pixka bat, ideia batzuk agirkatzen. Hizkuntzaren gainean, bost esaldi oso simple eta oso erraz. Ulertzen dianak ez, eta da pixka bat baita ere esplikatzeko askotan horrelako hitzaldietan izaten da pixka bat autojustifikazio batetik abiatzen dira, ezta? Zergatik tematzen gara euskararekin, ezta? Alegia, abiatzen gara minorizazio egoeran gaudelako, bai? Hizkuntza minorizatutako ez den hiztunak ez du sekula horrelako hitzaldi bat eman beharri, ez horrelako galderak erantzun beharri, ez daka galdetu beharrik eta esplikatu beharrik zergatik da garrantzitsua hizkuntza, zergatik da garrantzitsua euskara. Hori da guk behin eta berriz gure buruai, ondorengoei, ulertzen ez gaituztenei, gurekin bizirenei esplikatu behar dieguna. Espainoldun batek ez du sekula esplikatu beharko zergatik dan garrantzitsua espainola edo zergatik dan garrantzitsua frantsesa. Orduan gure ikuspuntua edo gure abiapuntua ere hori da pixka bat, ezta? Minorizatu izatetik gatozen. Minorizatu izatetik ditu gauza txarrak eta ditu gauza onak. Gero, ikusiko dugu, nahi da. Zer da hizkuntza? Hizkuntza da dana, guztia. Hizkuntzarik gabe ez dago pentsamendurik, hizkuntzarik gabe ez dago ideiarik, hizkuntzarik gabe ez dago ezin dugu ulertu mundua, guk hizkuntzak izendatzen dugu eta izendatzen dugu heinean mundu
hori sortzen dugu, eta ideia mundura ekartzen dugu, eta ideia mundutik ekintzetara. Beraz, hizkuntzaren garrantzia, bai pertsona bakoitzaren baitan, eta baita hiztun komunitate edo kolektibo edo herrietan edo nazioen baitan, erabateko garrantzia du. Hizkuntzari gabe ez dago ezer. Baita mutuak izango bagina ere, guk behar dugu hizkuntza bat, behar ditugu hitzak gure burua antolatu, gure mundua egiteko, eraikitzeko, izendatzeko, eta bueno, euskaraz hori aspalditik dakigu esaten dugunean izena ez duena ez dela. Alegia izendatzen dugun guztia da, eta bestela ez da. Eta hori bakarrik hizkuntzarekin egiten da, ez da. Hizkuntza da ere ez da bakarrik komunikatzeko tresna bat, askotan esaten den bezala. Bueno, garrantzitsuena komunikazioa da, orduan komunikatzeko helburuz bari bada, hitz egin dezagun edozein hizkuntzaz. Hizkuntza bat hori baino zerbait gehiago da, zer bestela behar da, hemen egon beharko genuke, ingelesez hitz egiten, hori izango litzateke, bada eraginkorrena eta munduko bazter guztietako jendearekin modu harremanetan sartzeko modu egokiena. Baina hizkuntza da zerbait gehiago da. Eta hizkuntza bat da kultura bat. Hizkuntza batek dakar bere historia guztian hizkuntza horretan gure aurreko guztiek izendatu duten guzti hori. Gu izendatzen ari garena eta gure ondorengoek izendatuko duten. Hizkuntza batek dakar kultura oso bat, dakar musika bat, dakar literatura bat, dakar esaerak, dakar mundua ikusteko modu bat, hori guztia dakar hizkuntza bat. Hizkuntza ez da nik dakaran zerbait, hizkuntza da nik jaso duten zerbait, kultura oso batekin. Oain, gerta liteke eta neurri batean, behar bada, guri ere gertatzen zaigu, hizkuntza jasotzea eta kultura ez jasotzea. Euskara jasotzen dugu, baina ez, euskaraz sortu den tradizio guzti hori, guztia jasotzea zaila ez da, baina guzti hori ez dugu jasotzen. Eta batzuetan ikusten dira errealitateak, euskaraz badakigun, baina euskal kulturaz ez dakigun ezarraz. Eta hori bakarrik gertatzen da baita ere hizkuntza minorizatuekin oroar. Normalean, ingelesdunak bere kultura gehiago edo gutxiago, oso ondo ezagutzen du. Edo batek ez du ezagutuko, baina gehiengoak ezagutzen du eta transmititzen da, eta segitzen da transmititzen, ze moduz? Betiko moduz. Eta betiko moduak dira familia, hezkuntza eta erabideak nagusik. Eta transmititzen da egunero. Honekin esan nahi da baita ere hizkuntzaren normalizazioa egunero egiten dela. Esan dugu, gazteleraren normalizazioa egunero egiten dela. Egunero normalizatzen da gaztelera. Gaztelerazko edabideekin, gaztelerazko hizkuntzarekin, eta bestelako kultur transmisio guztiarekin. Ematen du, normalizatzen den hizkuntza bakarra, edo lan horretan ari garen bakarra euskalduno garela, eta ez da egia. Gaztelera da, sistematikoki gure inguruan eta frantsesa iparraldean egunero normalizatzen den hizkuntza bat. Hizkuntza beraz, esan daiteke bizitza dela. Bizitza bera hizkuntza komunikatzen du, ezta? Eta beste ideia bat garrantzitsua dana, hizkuntza gugara hizkuntza. Hiztunik gabe edo komunitaterik gabe ez dago hizkuntzarik. Latina dago, baina ez dijo inora. Esan nahi duna da, hizkuntza gugara beraz, edo guk eramaten dugu, edo hizkuntza ez doa. Eta uste dut importante dara. Hizkuntza ez da hor gauza abstraktu bat edo berez iristen dena ez. Edo guk eramaten dugu, edo ez doa. Guk ematen dizkigu espazioak, edo ez du espazio hori. Guk eramaten dugu, demagun, norbaitek esan lezake. Baina ze garrantzi du euskera gauza guztietara eramatea. Ze garrantzi du Fagorreko hozkailu baten planoa euskeraz egiteak. Ze garrantzi du, zergatik ez dugu egingo espainolez, edo ingelesez, ez dakit nola egingo duten, beti egindan bezala.
Guk eramaten dugun espazio horretara, euskarak espazio hori irabazi du. Hozkailu bat, tenplanoa edo behar dituen ezaugarriak edo inberdan diseinu hori euskarare ematea. Guk eramaten dugu edo ez doa. Importantea da, oso importantea da. Hori da normalizazioa. Egunero egiten ditugun gauza txiki hori. Eta, hizkuntza gu gara eta hizkuntza komunitatea da, bai? Ze hiztunok banaka hizkuntzak funtzionatzen du taldean. Guke hala ikasten dugu hizkuntza, ez? Lehen hizkuntza edo ama hizkuntza esaten dena, lehen hizkuntza egokiago behar da, beti ikasten da taldean. Normalean, jaio eta ikasten dugun hizkuntza hori ez dugu aukeratzen. Hizkuntza hori badator eta ematen digu gure familia, gure inguruneak edo bizigaren horrek. Beraz, guk komunitate horrek egiten duen hizkuntza hartzen dugu. Komunitaterik ez badago, ez dago hizkuntzarik. Egon daiteke euskaldun bat, Txinan, bakar bat. Ez badu norekin hitz egin, hor ez dago komunitaterik, beraz ez dago hizkuntzaren etorkizuna. Beste kontzeptu bat eta oso gainetik esplikatuko dute, hizkuntza eta boterearen arteko harremana. Europako tradizioan, eta tradizio guztiak ez dira berdinak munduan, baina Europako tradizioan botere politikoa eta hizkuntza lotuta dijoaz. Eta botere politikoa beti dijo lotuta hizkuntza bakar batera. Ez dakit eredu egokiena den. Baina Europan hala da. Estatu frantsesa, frantsesez, estatu espainola, espainolez. Alemanian alemanez, naiz eta badituzten gero zonaldeak edo kantoiak edo landerrak beste hizkuntza batzuekin. Baina lander eta kantoi horietan ere egitura politiko bat eta hizkuntza bat planteatzen da. Esan nahi du, hizkuntzak ikaragarrizko garrantzia duela botere politikoa egituratzeko eta botere politiko horrek hizkuntza erabiltzen duela botere hori mantentzeko. Honen adibide garbia da, askotan entzungo zenuten, Frantzian nola iraultza frantsesa gertatu zenean, bertako biztanleen 30% bakarrik hitz egiten zuen frantsesez. 30%tik 3 bakarrik, bai? 100 urte beranduago, 10tik 10 hitz egiten zuten. Eta ez bakarrik 10tik 10 hitz egiten zutela frantsesez, baizik eta zeuden beste hizkuntza asko, edo zeuden batzuk, ia erabat desagertu zirela. Horrek esan nahi du, botereak ikaragarrizko garrantzia duela edo garrantzia ematen diola hizkuntza bat jartzen, hizkuntza bat normalizatzen. Horrela normalizatzen duelako herrialde oso bat, bai? Eta hori nola egiten da? Hemen jartzen da termino bat dago kapital linguistikoa. Kapitala denok badakigu zen, kapitala da dirua. Baliodun zerbait, kapital ekonomikoa, ez? Nola lortzen da hizkuntza bat, inposatzea? Besteak beste. Hizkuntza hori garrantzia emanez. Alegia. Hizkuntza batzuk kapital linguistikoa dute, balio linguistikoa dute, eta beste batzuk ez. Ikasketak ingelesez egitea, Oxfordeko unibertsitatean, kapital linguistiko handia du. Nik esan dezaket, nik ikasketak ingelesez egin ditut. Eta horrek ateak irekitzen dizkit, prestigioa ematen dit, bai? Edo esan dezaket, nik ikasketak euskaraz egin ditut unibertsitatean. Segun nun esaten duzun eta ze garaitan, horrek ez du ezer balio. Askoz garrantzi gehiago du, beste hizkuntza baten egindako ikasketak. Hori da kapital linguistikoa. Alegia, Euskal Herrian, orain dela 50 urte, ikastolak sortu zirenean, edo guraso talde batek, erabakitzen duenean, gure seme-alabak euskaraz eskolatuko ditugu, euskararen kapital linguistikoa zan hutsa. Hutsa zan, zun ezer balio. Guraso gehienek pentsatzen zuten nola emango dizkiot nire seme-alabei ikasketa batzuk
hizkuntza batean nun ez du balio, ez du kapitalik, ez dio balioko lanerako, ez dio balio ikasteko, bai? Zerk zuen kapital linguistiko orduan, gaztelera eta frantsesa. Kasu horretan, gurasoiek ikaragarrizko apustua egin zuten, eta uste dut nekez eskertuko dugune alegin bat izan zela. Horako sena argi bat izan zuen, edo orain heltzen digu hizkuntzari, edo ez, eta seguraski zalantza handirekin, ez? Ze hezkuntza ematen ari gara, gure seme-alabei, ze kapital linguistiko hitza ez zuten erabiliko, baina ze benetan zerbaitetarako balioko die edo kalte egiten ari gara gure seme-alabei euskaraz eskolatuz. Gaur egun, Gipuzkoa, Bizkaia, Araban, esan dezakegu euskarak baduela kapital linguistikoa, baduela balioa ematen zaiola. Eta hori ikusten da, matrikulazioen gehiengoa euskarazko lerroetara bideratzen delako, ez da. Kapital linguistikoa eukitzeak dakar privilegioak dakartza, bai? Esan nahi du hizkuntza batean ezi edo bestean ezi privilegio gehiago edo gutxiago izango dituzu. Normalean, hizkuntza handiak, hegemonikoak, nagusiak, privilegioak izaten dituzte. Eta hain zuzen, gu momentu honetan borrokatzen ari garena hori da. Nolabai, euskarak izan dezala kapital linguistikoa, izan dadila autu baleko bat, izan dadila, eta hau komatxo guztiekin esaten dut, privilegio bat. Eta ez da, privilegio. Hizkuntza hegemonikoaren kasuan, gaztelera, frantsesa, ingelesa, alemana, gertatzen da hizkuntza hori hegemonikoa da aukeratu behar ez denean, aukeratu beharrik ez dakazunean, berez dator, hor dago hizkuntza hori, inork ez du galdetzen, baina hemen zein badet alemanez edo ez, hemen alemanez iten da eta kito, hori da hizkuntza hegemonikoa, bai? Ez du aukerarik. Beraz, hizkuntza hegemonikoen kasuan ez dago aukera individualik. Eta hau esaten dut, askotan erabiltzen den diskursoa da, esaten danean, norberak aukera dezala nahi duen hizkuntza. Batzuk egin ezatela espainolez, eta beste batzuk egin ezatela euskaraz. Hala balitz gaitzerdi, elkar ulertuta ez. Baina, gezur bada esatea, hizkuntza bakarra duenak aukeratzen duela. Hizkuntza bakarra duenak ez du aukeratzen, ez daki besterik. Beraz, askatasuna aukeratzeko, normalean, bi hizkuntza edo hiru edo dituena. Gure errealidadean, euskera duenak du aukeratzeko. Aukera. Baina horrek badu beste kontrako aldea. Eta da, ia beti, naiz eta gure aukera izan, derrigorrez aukeratu behar daukagu. Derrigorrez, pentsatu behar dugula. Taberna honetara nola sartuko nahiz, euskeraz edo gazteleraz. Beti autu hori egin behar dugu. Batzuetan espainole sartuko gara, eta beste batzuetan euskeraz. Segun, ze itxura hartzen digun, edo ze egun daukagun, nola jeiki garen, ezta? Baina, aldi berean, askatasuna berez gu daukagu, gu dakizkigulako bi, baina aldi berean, beti da derrigorra hizkuntza txikia aukeratzen. Ez da, oso gutxitan etortzen da berez. Badia guneak, euskera hegemonikoa dan, eta berez aukeratu gabe erabiltzen da. Hori izan daiteke, hezkuntza sistema, ez da? D eredua, herri batzuk, ueman sartuta dauden herri batzuk, herri oso euskaldunetan, baina normalki bestela, Euskal Herrian hori oso zaila da. Eguneko unean horrela izatea, eta Nafarroa edo iparraldera joan ezkeo, gero eta okerra. Hemen badaude ideia batzuk, lehenengo esaldiak esaten du, euskaldun izatea ez da garrantzitsuena. Euskaldun izateko ez da arrazoirik behar. Esaten dugunean euskera beti hautatu inbardala, esan nahi du arrazoiak behar ditugula hautatzeko. Zer, bestela normalena da, indarrean dagoen horretara moldatzea.
eta ez ibiltzea pentsatzen nik kontrara egingo dut beste zerbaitekin, ez? Orduan, arrazoia behar ditut. Euskaldun izatea berez, izatea ni euskalduna naiz edo ez naiz edo, ez du arrazoirik behar, bai? Izan daiteke, bereziki etxetik jaso bari badezu, euskaldun zarra bari bazara, hori esan nahi dut, horrek dakan meritua, norberarengan oso txikia da ez da. Beste gauza da, euskaldun du bazara. Horregian meritu handiagoa da. Baina ez du arrazoirik behar euskaldun izateko. Baina bai handiz euskaldun bestela ekiteko edo egiteko. Horregia, aukeratzeko. Tortako arrazoiak behar ditu. Hau ez dute esplikatuko hizkuntza ekologiarena. Gero arrazoietara joko dugu. Beraz, arrazoiak behar ditugu, euskaldun izateko. Arrazoiak behar izatea neketsua da. Aldiro bilatu behar dituzu, aldiro motibatu behar zara, aldiro euskaldun talde diferentei arrazoiak eta praktika desberdinak eman behar zaizkio autori egin dezen. Errexena zer litzateke? Errexena litzateke euskarazko gune hegemonikoak sortzea. Alegia esan nahi dut, Azpeitiko plazan, ez da gaztu, kasi ez arrazoirik behar, ez auturik, ez aukerarik egin behar. Besterik gabe euskeraz funtzionatzen. Hori litzateke ideala, baina hori oso gutxitan gertatzen da Euskal Herria. Kulturarena hau basa ingo dut. Beraz, arrazoiak behar ditugu euskaldun izateko. Zergatik izango gara euskaldun? Edo beste modu batera duta, zergatik gure seme alabak edo ondorengoak izango dira euskaldun? Zergatik? Norbaitek esan lezake kontzientziagatik. Edo esan lezake euskalduna garelako, identitateagatik, ala garelako. Alegia, orain arte, ni uste dut gero eta gutxiago, baina esan izan dan hori ez, umei esan izan diegun hori, egin ezazu euskeraz, Horregatik, identitario euskalduna zarelako, kontzientzia duzulako euskalduna zarela. Nik uste dut, egin ezazu euskeraz hortik, behar bada, egoerak ez duelako laguntzen, ez da oso eraginkorra. Eta batzuetan kontrako efektua lortzen duela, ez da. Beste arrazoi bat izan liteke, eta niretzako importantea da, horrelako arrazoietan oinarritzea, eta da, zergatik aukeratuko dugu euskara, edo zergatik egingo dugu eramango dugu horre euskararen borroka. Justizia sozialeko kontu bat dalako. Niretzako importantea da. Eta ideia hau euskara normalizatzea, edo guk euskaliztunok, erdaldunek bestelaxe, jakinda gu ere erdaldun garela, eskubide berdinekin gure hizkuntza hautatu eta erabiltzeko eskubidea dugula, hori oso garbi izatea importantea da. Alegia, justizia sozialeko kontua da. Demokrazia kontua da. Demokrazia jokoan jartzen da, euskal hiztun batek ezin badu bere hizkuntza erabili. Uste hau oso gero eta garbiago eduki behar. Hau da adibidez, ideia hauek datoz, ez hortik bakarrik, hau lehenengo aldiz formulatzen dira ideia hauek euskararen bueltan 60ko hamarkadan, hau ez da berria. Baina ez da gehiegi landu ez da. Justizia soziala. Guri zor zaigu. Justizia soziala. Esan nahi du,
gu bizi gara gizarte batean nun minorizazioan dauden gizatalde ondo ikusten dugun normalizatu daitezen edo maila minimo batera iritsi daitezen bereziki lagundu behar zaiela. Euskararen kasua berdina da. Esan nahi du, esklusio sozialan egon daitezkenak, edo etorkinak, edota elbarritasuna dituzten jendeak, edota emakumeak, kasu batzuetan umeak, esan nahi, zentrutik, erdigunetik, boterea, gauzatzen den gune hortatik kanpora dautezen guztiak, nolabait, aukera bat behar dute horra iristeko. Ume elbarri batek aukera berdinak, aukera gehiago behar ditu, elbarri eztan ume batek dituen eskubide edo iritsi daiteken gune guzti horietara iristeko. Hizkuntzaren plano erakarrita gauza berdina da, justizia sozialeko ekintza da. Da, demokrazia praktikatzeko modu bat ez. Demokrazia justu hortxe praktikatzen. Elkarbizitza beste arrazoi bat izan diteke. Elkarbizitza herri honetan pasako da gauza askotatik. Pasa liteke gauza askotatik. Baina hizkuntzatik baita ere. Hizkuntzatik pasatze ez da elkarbizitza formula bat, ez da benetako elkarbizitza. Ze arrazoi gehiago izan ditzakegu euskara aukeratzeko. Beste bat da gozagarritasuna. Beti esaten da hizkuntza bat bi moduz ikasi daitekela, ez da? Maitasunagatik edo bortxaz. Maitasunagatik edo behartzen zaituztela. Maitasunagatik, arrazoi diferenteak izan ditzazke bakoitzak. Hizkuntza hori maite duzulako, herri hori maite duzulako, herri horretako hizkuntza delako eta euskalduntzen zarelako, lanerako behar duzulako, maitatzeko modu bat izan daiteke, edo kapital bat edo zerbait ikusteko hizkuntzari, edo izan daiteke bortxaz, legeak behartzen zaitulako, halako gunetan, edo halako lanbide lortzeko, edo dana dalakoa euskaraz jakin baduzu. Segurazki biak dira erabili behar dienak, maitasuna eta bortxa. Kasu honetan, eta hizkuntza politikaz hitz egingo bagenu, bortxa litzateke legea. Esatea, herri honetan bi hizkuntza ofizial daude, beraz, bi hizkuntza horietako hiztunak eskubide berdinak izan behar dituzte leku guztietan, legearen bortxaz. Bestea da, lege hori bete dadin, eman dezagun laguntza, egin dezagun maitasunez. Esan nahi dut, oraindik da, ez gara iritsi adibidez, eta uste dut, orain berriro aldarrikatzen dela, baina euskaldiko aldarrikapen bada, eta da, euskalduntze prozesuak edo euskaltegiak doanekoak izatea. Hori estatu politika bat izan bertzun. Euskalduntu nahi duen guztiak doan izan dugu euskalduntze. Kasu batzuetan, sektore batzuk hori badu, baina herritar arruntak normalean ez du. Hori da, herri honetan, euskeraz jakin behar da, gutxienez ulertu, zer ulertzen ezpada nik ezin dut euskera erabili, eta beraz, hori lortu ezazun, doan edukiko dituzu ikasketa. Hori da pixka bat, maitasuna eta bortxaz egin beharko genukena. Maitasuna eta bortxa beste plano batera ekarreta, bortxa litzateke adibidez umeekin edo gazteekin, ez? Bortxa litzateke esatea egin ezazu euskeraz. Hemen euskeraz egin behar. Eta maitasunagatik egitea, edo maitasunez egitea litzateke,
ume edo gazte horri, eta bereziki ume eta gaztez ari naiz, badalako adin bat non kontzientziak ez duen berezko pixurik, ez da. Eta ume batek behar duna da, edo gazte batek, edo gaztetxo batek behar duna da oxigenoa, eta oxigeno horretan funtzionatuko du. Eta oxigeno hori euskera barin bada, euskaraz funtzionatuko du, eta gaztelera barin bada, gazteleraz, edo frantsesez. Orduan, maitasuna zer litzateke. Maitasuna da, esan beharrean egin ezazu euskeraz, eta nolabait, ume horrentzat zer den importantea bere bizitzan den hori, euskerari lotua izan dadila. Hori hola gertadadin ingurune bat sortzea. Alegia, ideia bat da esatea. Esaten dugunean gazteek edo gaztetxoek edo ez dute euskeraz egiten. Hori baino lehenagoko galdera behar bada da, baina gaztetxo horiei guk eskatzen diegu hitz egin dezaten zer gauzetaz, esan nahi dut, beraien iritzia eskatzen diegu. Esaten diegu zuk zer pentsatzen duzu honetaz, edo ez diegu aukera hori ematen, eta beraz, gero nahi dugu hitz egin dezaten euskeraz, baina guk jartzen dizkiegun gaien gainean edo kasurik okerrenean isirik egon daitezen. Bueno, adibide evidente bat ez da. Ni bizi naizen herrian Alkizan badago euskal barnetegi bat, eta astero etortzen dira gaztetxoak, astebete, lau ostegun pasatzera, euskal giroko herri batean egoteko, eta etortzen dira Bizkaiara bat Gipuzkoako txoko diferentetatik. Horietako asko euskalduna dira, eta nahiko euskaraz ondo modulatzen dira, nahiz eta behar badaz izan oso ingurune beraien herrietan eta oso euskaldunak, beste asko nekez hitz egiten dute euskeraz. Eta orduan, horko irakasle batek, badamazki bertan 25 urte, eta esatezian nola lehen beti esatezuten, barnetegi honetan dana euskeraz. Euskeraz egiten ez du nahi, edo zigorra, edo doarra, edo ez dakiz zer. Eta orain iritsi dira 25 urte, eta gero esatea, ume hauentzat zer da importantea barnetegi honetan? Ume hauentzat importantea da, 5 egun pasatzen dituzten barnetegi honetan, afaldu, ondoren pijama jantzi eta literetan egotea. Hori da beraientzako gauza importanteena. Hoxe da. Eta pijama bat ez da izan, eta komunera, eta bazatoz, eta neskak, eta mutilak, eta hori da beraien gauzarik importanteena. Orduan, lortu dezagun hori egin dezatela euskerazko giro batean, edo euskerari lotua. Hori da, zer da zuretzako bizipen importante bat? Hori lotu dezagun hizkuntzarekin. Nire semeak 13 urte ditu eta aurten ez dakitzea, aurten pixka bat. Zehatuta dabil baina. Iaz, DBH lehenengo mailan hasi zen eta bere ikasgai favoritoa edo kutxunena zen tutoretza. Alegia, irakaslea, oso jatorra. Eta zergatik gustatzen zitzaion, tutoretzan hitz egiten dutelako beraiei interesatzen zaien gauzetaz. Ez da beste misteririk. Beraien asuntotaz, berei futbolaz hitz egingo zuten, edo nesketaz, edo guta-gutarrak, edo ez da zertaz hitz egingo zuten, beraiei interesatzen zaien horretaz. Eta orduan, hitz egiten dute, baldintza bakarra da, euskeraz da, eta hitz egiten dute. Hori da kontua. Legia, hitz egin dezaten eskatu behar diegu. Eremu libreak ireki, nahi duten hori hitz egin dezaten. Hori da pixka bat maitasunez eta bortxaz egitea. Eta adin jakin batzuetan uste dut hori oso importantea dela. Orain dela zein beste hitzaldi bat eman nuen Elgoibarren eta bertako euskara taldekoek, Izarra euskara taldekoek egin zuten bideo bat.
ez dakit sarean egongo da. Bueno, han agertzen ziren ikastolako eta eskolako umeak, eta galdetzen zitzaien pixka bat euskaraz egiten zuten, edo ez zuten egiten, eta horrela ez. Eta oso xinplea zen, eta 10 bat umeri galdetuta, eta oso gauza zen. Eta ume batek esate zuen, eske ni saiatzen naiz, baina ez zait ateatzen, ezta? Bai, ni saiatzen naiz, baina ez zait ateatzen da. Esaldi hori 2 aldiz esate zuen, eta malkoa atatzen zitzaion ondoren, nehar itezu, ez? Eta esaten duzu, 6 urteko ume bazan, Eta esaten duzu, zer gertatzen da hor, ezta? Nola, zenbateineko, zer presio edo, zer ari gara egiten hor, ezta? Ume batek 6 urtekin sentitzeko nahi dula, baina erderatatzen zaio bere hizkuntza naturalki behar bada hori dalako. Ume batek azken fina nahi duna da, hitz egin, jolastu eta gauza importanteak behantza dien horiek, alik eta modu azkarrenen eta egin eta gauzatu, ezta? Orduan, zergatik izan behar da sufrimentu bat ume horrentzat hori, ezta? Euskera, egin ez euskeraz. Umearek entzungo zon, gure seme-alabak bezala, nik ere umeari 1000 esan diot, ezta? Baina, zenbat aldiz entzun dute, egintzaz euskaraz. Uste dute oso zaila dela inori esatea egintzaz euskaraz ez badiozu ingurunea jartzen. Eta ingurunea izan daiteke eskola, edo etxea, edo lagun artea, edo kalea, edo lan mundua, edo eremu guztia, ezta? Hizkuntza, esan dute, hizkuntza eskubideak, eta hau jasoa dago, bai giza eskubideen deklarazioetan, eta norberak eskubidea duela bere ama hizkuntza edo lehen hizkuntzan bere ikasketak garatzeko eta bere bizitza aurrera eramateko. Hori eskubide bezala jasoa da. Alegia, justizia sozialeko ekintza badala. Hiztun bezala zor zaizkigula eskubide batzuk. Giza eskubideen deklarazioetan hori jasoa da. Gu bizi garen gizarte honetan, giza eskubideak individualak dira. Alegia, norbanakoarenak. Arenak. Maiz eta berdinak izan guztionak, baina banakari joaz, ezta? Eta aldiz, hizkuntza txiki bat, edo gutxi egitasun egoeran dagoen hizkuntza bat normalizatzeko, behar dena da eskubide linguistiko kolektiboak. Eta hor sortzen da talka handi bat. Eskubide individualak, eta guk hiztun talde bezala, ez bagoaz taldean ezinezkoa da, hizkuntza normalizatzea, ez dugu gure buruarekin bakarrik hitz egingo, bai? Guk behar ditugu eskubide kolektiboak. Alegia, talde oso bati onartuko zaizkion eskubideak. Hau diot, ze importantea da. Ze batzuetan, esaten zaigunean euskaldunoi, bai zuk eskubidea duzu, euskara erabiltzeko. Eskubide individual linguistikoa duzu euskara erabiltzeko, baina ez kolektiboa. Zuk ezin duzu inposatu. Hori da, aldiro entzuten ari garen. Ezin duzu inposatu, ezta? Baina guk ez badugu inposatzen, komatxo artean diot, alegia ez badugu hizkuntzaren gune hegemonikoak gune euskeraz bakarrik arnastuko den gunuak sortzen, ez da sekula normalizatuko, ez da sekula iritsiko aukeratu gabe eta normaltasunez hizkuntza horretan besterik pentsatu gabe egitera. Orduan hor badago talka bat, segurazki gure gizarte modu honetan, gizarte kapitalista honetan, edo liberal honetan, edo gure demokrazia liberal honetan, jokatzeko zaila dan partida bat, ezta? Eskubide kolektiboan. Euskararen kasuan, kolektibotasunak ikaragarrizko garrantzia da. Hizkuntza guztien kasuan.
baina euskararenean edo normalizatzen ari den hizkuntza baten kasuan areta gehiago. Ze hizkuntza hori biziko bada, eramango badugu, eremu berriak irabaziko baditu hizkuntzak, eta aldi berean guk hizkuntza horrekin batera, behar dugu bestea. Baina bestea aurrez aurre. Esan nahi dut, erabakiko balute, ez da oso adibide inteligentea, baina Albazeteko biztanleek erabakiko balute ez dutela elkarrekin santa sekulan gehiago hitz egingo, eta norbea bere etxean beratuko balitz, edota internetez bakarrik harremanduko direla, gaztelerari berez elitzei duke ezer gertatuko. Gaztelerari gauza asko beharko lirateke gaztelerari zerbait gertatzeko. Baina euskarak edo euskal hiztunok ez badugu elkar topatzen, ez badugu elkar hitz egiten, ez badugu espazio hori irekitzen hizkuntzari, ez bagaude elkarrekin baina buruz buru, sarean ere bai, internetez, edo nahi dena, baina ez bagaude hor, oso zaila da, horrek aurrera egin dezak. Orduan, bereziki garrantzia du herri mailako, auzo mailako ekintzak, ekimenak edo gauzak antolatzen. Bereziki garrantzia du euskararen kasuan. Nik uste euskararen zera hortik, euskararen etorkizuna hortik igarotzen dela eta igaro beharko dela, ez da? Hemen baditut beste kontzeptu batzuk, baina ez ditut esplikatuko. Azpimarratu nahi nun lehen kulturaz hitz egin dugu hizkuntza eta kulturaren arteko harremanaz, nolabait txanponaren bi aldeak direla. Eta hainbat arrazoi hizkuntzaren normalizazioa justifikatu dezaketenak, arrazoi gehiago ere badira, eta guztiak beharko ditugu, ez. Pixka bat praktikara etorrita, uste dut bide interesgarri badala euskararen normalizazioa edo euskararen erabilera, alegia euskaraz gustora erabili dezagun, importantea dela euskaraz egiten dugun hori gustora egin dezagun. Alegia, sormenaren bitartez, adibidez. Guk egin nahiko genukeen hori da importantea eta hori egin dezagun euskaraz. Zentzu horretan, herrietan egiten diren edo auzoetan egiten diren gauzak jendeari hala interesatzen zaizkiolako, gustuko duelako, bere bizitzari zentzu bat ematen diolako. Parte hartu nahi duelako. Uste dut, espazio horiek zabaldu egin behar direla euskeratik. Espazio guzti horietan euskera egon behar dela, baina lehen motivazioa hori dela pixka bat, ezta? Eta sormena bereziki. Sormena, kultur sormena, bai? Momentu honetan, behar bada, hezkuntzan eta kultur sormenean dago euskera egoera honenean. Behar bada, bi espazio horiek ditu, nolabait, nahiko indartsu edo zentratu dauden bigune, ezta? Beste inbagunetan euskera ez dago edo oso eskas dabil. Lan mundua dala, edo kalea, edo bestelako ere batzutan gaztagit, justizia mundua edo politikaren mundua eta horietan oso eskas dabil, ezta? Baina indartsu kulturan eta hezkuntzan ibili daiteke. Euskararen normalizazioan, azkenengo 50 urtean kulturak garrantzi berezi izan du. Euskarari ukatu zaizkionean hainbat eremu, frankismora joko badugu, ukatzen zaizkionean eremu guztiak euskaran nolabait kulturan babesten da, ezta? Eta hor daukaguia hainbeste aldiz mitifikatu dugun ez tokamairu movimentua, ezta? Nolabait movimentu kultural bat, kulturaren baitan, musika antzerkeren bitartez, ze zentralidade hartzen duen euskaldun izateko nahian, ezta? Hori da batetik egoerak beste espaziorik uste etzuelako, eta beste aldetik kulturak baduelako hizkuntzaren txanponaren beste aldea dalako,
baduelako, nolabait, hiztuna elikatzeko, komunitatea elikatzeko eta hizkuntza hori eta kultura hori aurrera eramateko halako gaitasun bat ez da. Horregatik da importantea edo garrantzia ematen diotenik edo guk taldean sormenari garrantzia ematea, kultur sormenari garrantzia ematea. Hau, utzi egingo dut. Eta hau da beste ideia bat, pixka bat ez duekin konpartituko dudana, eta kultur sormenarena ez da inbeste idazle handiak, antzerkilari handiak, edo zinemagile handiak, edo bertsolari handiak izan ditzagun. Hori importantea da, baina hori haina importante da herrietan bertsolariak egon daitezen. Txarrak, eskaxak, berdin dit, egon daitezen. Gozatu dezaten, bertso euskaraz egiten. Egon daitezen idazleak. Publikatuko dutenak edo ez gazteak, zarrak, baina euskaraz idatziko dutenak. Egon daitezen antzerkilariak egin dezaten, herrirako antzerkia edo eskualderako edo egin dezaten. Hori da importantea. Importantea da beste ideia bat baita ere, eta uste dut gaur egun gero eta indar gehiago duela, eta da parte hartzearena. Bai? Momentu honetan euskarak pasa behar du parte hartzetik. Garai batean esaten da, edo soziologian edo antropologia lerro batek esaten du, garai batean importantea identitatea zela, esaten genula, ni euskaldu naiz, edo ni bilbotarra naiz, edo ni, bai? Identitatea zela importantea edo nortasuna ematen ziguna, nun jaioak edo zeintzu dian gure abizenak edo zer familietako garen, hori zela importantea edo herria. Ondoren etorri zela, espainolez edo esaten dena pertenentzia, bai? Pertenentziaren kontzeptuak ematen zuela identitatea, ni nor naizen, pertenentzia izango izateke ja autu batez egiten duzun zerbait, alegia ni errealekoa naiz, edo aletikekoa naiz, edo urrats bat gehiago eskatzen dula. Ondoren etorri zala, esaten dute, konsumoak ematen dit niri identitatea. Zer konsumitzen dudan, arek esaten dit nor naizen. Alegia, nik arropa, kotxe, etxe bizitza jakin bat edo kultur produktu batzuk konsumitzen ditut eta horrek gizartean kolokatzen da leku batean edo bestean. Eta gaur egun esaten da, identitatea ematen duela alegia, aukera zerbaiten alde egitekoa edo kolokatzekoa, parte hartzeak. Jendeak esaten duela, ni naiz edo ni izango naiz parte hartzen uzten didaten toki horretakoa. Bestela, enaiz izango. Eta hori uste dut, segurazki lau terminoak esan ditugunak, identitatea, pertenentzia, konsumoa eta parte hartzea, gaur egun zabalduta daude gizartean aldi berean ez da. Baina uste dut parte hartzearen oso importantea dela. Eta momentu honetan, hau, Gipuzkoan bereziki eta Euskal Herrian bada eztabaida importante bat, parte hartzea, parte hartze soziala, parte hartze politikoa eta puri-purian dagoen kontu bada. Euskarak hortik pasa beharra du nahi eta nahi ez. Parte hartzea ez badugu jartzen zentroan, edozein ekimenetan, zaila da inorri eskatzea zerbait egin dezan. Ez badiozu aukerarik ematen parte hartu dezan eta erabakietan ere eragin dezan. Balen jartzen genuen adibidea, ezin zaio gazte bati esan egin ezazu euskeraz, gero espadiozu iritzirik eskatzen, espadiozu espazio bat zabaltzen, leku bat ematen, berak nahi duna egin dezan, edo beraiek nahi dutena egin dezaten. Hor egon behar da joan etorriko zera dut. Hemen jarri ditut termino batzuk, pixka bat gure gizarte ereduakin lotuta ez. Ze badago euskalgintzan, mutur batean mentzat, galdera bat planteatu da. Eta galdera da. Gu gaur egun bizi dugun gizarte honetan, kapitalismo honetan, kapitalismoaren egitura berak,
kapitalismo individualista gizarte honetan nun indartsuenaren aldeko politikak egiten diren, non indartsuenak irabazten duen, horrelako mundu batean euskarak posible du normalizatzea. Hori da galdera bat euskalgintzan mutur bazter batetik, baina egiten dana. Eta nahi, ez zat galdera txarra iruditzen. Esan nahi dut, feminismoak, feminismo jakin batek, bereziki, baina Euskal Herrian, bereziki, feminismoak esaten du, esan gaur egungo gizarte honetan, berdintasuna, gizon emakumeena, eta guztion arteko berdintasuna oso zaila da kapitalismoan, aurrera eramatea. Euskararen erabilera, kale erabilera, momentu honetan galga jarria dagoena, eta espero genezaken neurri berean azten ez dena, edo ezagutu bai, baina erabiltzen ez dena. Guk bizi dugun gizarte kapitalista honetan ez dute da gizarte hori problema euskara normalizatzeko, euskara erabiltzeko. Ni uste galdera hori planteatu beharrean gaudela. De hecho, planteatu da. Eta uste dut lehen justizia soziala aipatzen genuenez, edo demokrazia, edo berdintasuna aipatzen baditugu, edo aukera berdintasuna, edo aukera gehiago izatea, aspiratua dagoen horrentzat, egitura nolako den planteatu beharra daukagula. Eta euskara nahi badugu, edo iztunok, gure eskubideak eta gure jarduna, normalizazio, bizitza normaldu, xamar batean bizitzeko, uste dut, egitura zalantzan jarri beharra daukagula. Bestela ez da posible. Edo oso zaila izango. Eta ez horri bakarrik. Galdera honek beste galdera bat du. Netzako oso galdera interesgarria. Euskal Herria edo euskara normalizatuko dugu euskara normalizatzeko bakarrik. Euskaragatik bakarrik. Esango dugu, bai, euskaragatik. Eta zergatik ez euskararen normalizazio prozesuan, zergatik ez beste gauza batzuk hobeto. Euskararen normalizazioa, justizia sozialeko ekintza bat barin bada, zergatik ez euskara normalizatuz beste justizia sozialeko ekintza batzuk ez proposatu. Ulertzen da? Azkenen da amets bat, euskararekin Euskal Herriaren egoera linguistikoa aldatu nahi badugu, bai? Euskal Herria euskaldun izan dadin nahi badugu, bai? Euskaldun ere izan dadin nahi badugu, zergatik borroka horretan, ez dugu borrokatuko baita ere gizarte justuago bat antolatzen saiatzen. Esango bagenu baietz, behar bada, orduan, euskarak ireki inbarko luke gizartean dauden beste borroka batzuetara. Dala feminismora, dala ekologismora, edo dala etorkinetara, borroka horietara edo eremu horietara ere salto egin barko luke. Areago, ez badu salto egiten eremu horietara, borrokaren zati bat galdu egingo du. Nik uste du, etorkinen kasuan, leku guztietan ez da posible, baina leku askotan euskarak zentralidadean egon barko lukela, edo euskaldun jendeak egin barko liekela, harrera, kanpotik, ona bizitzea datozen horiei. Eta harrera egitea da, ez esatea, zuk euskaraz egin behar duzu, harrera egitea da, pertsona horrek ditun lehen beharrak, izan daitezkela etxe bizitza bat, edo lan bat, edo laguntza bat, edo eguneroko bizitza antolatzeko, modu hori horretan lagundu euskarara erakarriz. Gazteekin jarri duan adibide berdina. Gazteek hartu dezaten beretzat hizkuntza hori, baina eman diezaiegun espazioak, beraien
pentsamendua, beraien ekintzak eta guzti hori garatzeko. Orduan, galdera hori niretzako oso pertinentea da. Alegia, bizi dugun gizarte honetan posible da, justizia soziala ez bada posible, euskaren normalizazioa posible da, zaila, segurazki. Eta hemen kontzeptu zerrenda bat nolabait gure gizartea, gaur egun nolakoa da, kapitalismoa alde batetik jartzen dut, eta horren kontraposizioan gure hizkuntzak zer beharko lukeen, demokrazia soziala edo kapitalismoan dana merkatutik pasatzen da. Segurazki euskarak behar ditu merkatutik pasatza ez dien gauzak. Alegia truke espazioa. Hau inventatua da, euskara beti horrela izan da. Auzolana hori da. Euskara merkatuan, merkatuko legeetan, ez daka etorkizunik. Ez euneko unean bentsat, eundadila zati bat merkatua, baina beste zati bat egon behar dugu. Auzolanean, bolondreslanean, truke espazioetan, merkatutik kanpoko espazioetan egon behar dugu. Hala behar ez. Bestela, galduta gaude, dana barin bada eros salmenta kontu horietan, alegia nik liburu bat egin dut eta saltzen badut ondo eta ez badut saltzen, hor galduta gaude. Ez dakau nahikoa indar, ez gaude hegemonian, ez geha oxigenoa, jendeak pentsatu gabe hauta dezan liburu baten hizkuntza. Kapitalismoan gizabanakoa da garrantzitsua, gutzako garrantzitsua taldea da, hiztun komunitatean, guk behar deu bildu, behar deu elkarrekin egon. Eta eskubide kolektiboak izan, esateko, errezilen, behar bada, euskara hutsez funtzionatu behar du. Posible delako, gizatalde horrek posible dulako, eta gainaz euskararentzat importantea delako horrelako guneak egitea, ez da? Eskubide individualak, eskubide kolektiboak. Individualismoa edo komunalismoa, taldetasuna ez da. Kultur merkantzia, euskal kultura kultur merkantzia da, bai. Nahiago nuke gehiago balitz, nahiago nuke dirua barra nago balu. Euskaraz sortzen da mila gauzak, ez da? Segurazki, merkantzia baino gehiago sorkuntza da. Garrantzi ez da inbeste 1000 liburu saldu dian edo 2, baizik eta kultur produktu edo sorkuntza horrek guri zer esaten digun, zer balio digun eta baliote digun hizkuntzari beste espazio bat eman eta gainaz, gure kultura aberasten guteko, ez? Jaso dugun hori, biharko egunerako eramateko, ez da? Kapitalismoan erabiltzaile edo publikoa esaten da, ez hainbeste publiko, 1000 lagun publikoa da importantea. Gure kasuan importantea herritarra da, ez da erabiltzailea. Interneten ez da izanek espainioz usuarioz esaten dara, ez? 1000 erabiltzaile ditugu, eta 1000 erabiltzaile edo 10.000, ez badituzu 10.000 ez du ezer balio horrek. Gurean, igual erabiltzen dute eunek eta ikaragarrizko garrantzia. Beste bada publikoa esaten da, ez? Publikoa, gero eta publiko gehiago hori da garrantzitsua. Zein da importantzia ekitaldi kultural bat neurtzeko? Gonea etorri gehi 5.000 lagun, hala importantea da. Bekea finalera, 14.000 lagun duten dira, bai. Baina gure kasuan igual importantea da, edo bestea haina importantea da, etortzen den hori parte hartzaile izan dadin. Parte hartu dezan jende horrek. Parte hartu dezan, benetan ez bakarrik jun eta entzun, konsumitu eta etxea jun, baizik eta sortzaile izan dadin, ez? Kontsumitzailea da sortzailea. Kontsumoa, gurea kontsumoa da, edo gureak elikadura izan bat. Gu elikatu behar gaitu. Komunitate bezala, hizkuntza bezala, kultura bezala. Nik uste dut behitz. Eta, kapitalismoa diktadura jartzen dut, esan nahi dut, nolabait sistema mantentzen duen zerbait da, ez da? Eta gurea eraldatzaia da. Gu gaude, nolabait, esan dugu, errealitate linguistiko berri bat sortzeko. Zergatik ez ditugu, baina horrekin batera beste gauza gehiago borrokatuko. Eta ala beharrez baina egin beharko dugu, ez dela bakarrik gentuko. Eta kapitalismoa da, norbanakoari boterea kentzea, konsumitu eta etxean geratu, eta euskara izan behar du, gu, herritar bezala, boteretuko gaituen zerbait, ez da? Aktibo jarriko gaituenak, herritar izango garena, parte hartuko duguna, gure auzoan, gure taldean, gure gaztetxean, gure gabiltzan tokian, edozein tokitan.
Honekin lotuta beste ideia bat, globalizazioa. Momentu honetan globalizazioan bizi gara, esan nahi dut, oantxe bertan Txinan gertatzen nahi dena telefonoan jakin dezakegu, Txinan, Estatu Batuetan eta guztian jakin dezakegu, esan nahi globalizazioa gaur egun neurri handi batean ez zera bat, hori egia da, baina da imperialismo mota bat, esan nahi dut, norabide bakarrekoa dela ia-ia, ez zera batean. Esan nahi dut, guk globalizazio sistema horretan zeren bilagoaz, bai? Kultura konsumista eta zearen bilagoaz globalizazioak ere uzten digu. Esan mogizuenik, samien kulturaz ikasten adibidez, interneten topatu ditzakegu gu bezala egoera minorizatutan dauden beste kulturen berri jasotzeko ere leku handi bada ez da, baina normalean ibai nagusia da guk jasotzen dugu guzti hori, ez nolabait, kultura anglosajoi estandar eta gehienetan kaskarra kalidadez eta mundu aldatzeko balio ez duen hori ez, munduaz personak ez hori ez, eta bestea hor dago, baina zailagoa da, bilatzen barrezu bidezi horretan barenak konbartzen ez da. Momentu honetan, Europan dago kezketako bada eta Alemanian bereziki, Alemanian eta besteko askotan, Herberetan eta horrelakoetan, ez da? Han ere badakizue elebiduna diela, bertako hizkuntza gehi, ingelesa hitz egiten dute eta ingelesa, guk hemen gaztelera bezala esan nahi dute elebiduna diela zentzu horretan, ez? Eta orain gutxi erakurren, Alemanian ze arazo dagoen musika talde gehienek ingelesez kantatzen dutelako. Kezka, Alemanian. Ingelesez kantatzen dutelako, ez da. Honek eramaten gaitu, pentsatzera, euskeraz sortzen da guztia, dala pixka bat globalizazioaren alde kaskarren horri eusteko edo galga bat edo horma bat jartzeko moduetako bat. Ulertzen da? Euskeraz sortzen dugun aldiro, ari gara, kultura anglosajai, banal, konsumista, horri galga bat jartzen. Hori da, ez duten Alemanian gobernua kezkatuta dakana, zergatik ez da Alemanez sortzen, ez? Jarriko digu galga bat kultura homogeneo, dana berdina, den guzti hori. Euskeraz egiten dugun aldiro hori ere egiten ari gara. Eta uste dut hori munduaren zentere ona dara. Atxerak esatu zuen, ez? Horrein dela ezain beste irakurtzen nion, ez? Honekin lotuta hain zuzen, ez? Nolabait euskerak ematen digula herri bezala, kulturaren homogeneizazio honetan arnasa hartzeko gune bat. Alegia, behak erabiltzen zuritzazan euskera eta komunitatea. Komunitate bat izatek ematen digu Europaren baitan munduaren martxa honetan nolabait galga bat. Bai sorkuntzan, bai ideologikoki zentzu zabalean esaten dut, ezta? Nolabait beste giza harreman batzuk planteatu daitezkela erakusten digu euskara. Euskeraz hori egin dezakegulako, bidea egiten ari garelako. Eta alde beren, euskarak segurazki hori egin beharra duelako. Gauzen pixka bat, eta bukatzeko esan nahi duzuena, eta nire hitzekin oso garbi ezpada gelditu da, esango dizuet Josia Zurmendi pentsalariaren hitzekin, ez da? Josia Zurmendi ezagutuko duzue, ez da ezagutzen, ezagutu, Euskal Herrian azken horreta mantean Euskal Herriak manduen pentsalari handiena, ez da? Eta Josia Zurmendik hauxe esaten du, ez da? Hizkuntzaren autua, Euskararen autua, sustantziala da gure kasuan, garrantzitsua da.
sustantzialna, ardatza da, ezta? Esaten du, herri bat gauza askok egiten du. Bere lana, bere historia, musika, tradizioek, klimak eta lurrak, eta batez ere hizkuntzak. Hizkuntzak egiten duela herri bat, baino gehiago esango nuke herri bat bere hizkuntza dela, bai? Izan ere, hizkuntza ez dago lurralde, tradizio edo ekonomiaren maila berean. Faktore bat gehiago balitz bezala, bai? Ekonomia gauza bada, hizkuntza beste bada, historia beste bada, tradizioa. Berak esaten du, ez dago maila berean. Horiek daude hor eta hizkuntza dago horren gainetik, ez? Alderantziz, beste faktore guztiek hizkuntzaren barruan dute lekua. Hizkuntzaren barruan dira eraginkorrak herria egiten. Alegia, ekonomia euskaraz egiten badugu, herrigintza egiten ari gara. Kultura euskaraz egiten badugu, herrigintza eta komunitate gintza egiten ari gara. Eta ekonomia eta kultura edo historia nahi den guztia, beste hizkuntza baten egiten ari bagara, biziko gara, baina ez gara herrigintza egiten ari. Uste hau importantea dela ulertzea. Importantea dela ulertzea. Hauxe zan, pixka bat